Kaixo, bideotutorial honetan ikusiko dugu nola partekatzen dira dokumentuak eta karpetak Driven. Dokumentu bat partekatzeko, hautatu behar duzu partekatu nahi duzun dokumentua. Eta bi modu daude. Lehenengoa, goiko lerroan partekatzeko ikurra dago. Klikatzen baduzu, irekitzen da partekatzeko leihoa. Bigarren bidea da, hautatu dokumentua, zaguko eskuineko botoia klikatu, eta hautatu partekatu. Leiho bera irekitzen da. Norekin partekatu nahi duzu dokumentu hau? Idatzi hemen bere helbidea. Eta bigarren pausoa, zer egin dezake jasotzaileak? 3 aukera daude. Editatzeko, iruzkinak egiteko, edo ikusteko. Partekatu dugu, editatzeko. Horrek esan nahi du, jasotzaileak edita dezake. Hemen egiten ditudan aldaketak isladatzen dira jatorrizko dokumentuan, aldi berean gainera. Eta partekatzen badugu iruzkinak egiteko, testua ezin da aldatu, baina jasotzaileak iruzkinak egin ditzake. Nola? Hautatzen du zati bat eta iruzkinak egiten du. Bueltatuko gara. Behin partekatuta dokumentu bat, nola aldatu baimenak? Berriro, hautatu dokumentua, edo hemendik, edo eskuineko botoiarekin. Ireki leiho hau, eta partekatzeko leihoa lehenengo pausoa da beste pertsona bat gehitzeko. Kasu honetan ez, nik kasu honetan baimenak aldatu nahi ditut. Orduan klikatu aurreratuak. Hemen agertzen da irakasle batekin partekatuta dagoela. Klikatzen badut hemen, alda dezaket baimena. Badago beste aukera bat. Ezarri iraungintze ordua. Noiz arte edita dezake dokumentu hau? Zenbat egun? Astebete? Orain edita dezake. Astebetea pasatzean bakarrik egingo ditu iruzkinak. Beste bi aukera daude. Hemen aurreratuak. Bata da editatzeko partekatzen baduzu, ez usteko editorei sarbidea aldatzeko eta jende gehiago gehitzeko. Hori da aukera bat. Eta bigarren aukera da desgaitzeko, deskargatzeko aukera. Eta bukatzeko, zuk ez duzu nahi, ez editatzeko, ez egiteko iruzkinak, ez ikusteko, ez izateko jabea ezerrez. Baimen guztiak kendu nahi dizkiozu irakasle honi. Bale, orduan klikatu hemen, eta dokumentu hau gorde aldaketak, eginda, eta dokumentu hau ja ez dago partekatuta irakaslearekin. Irekitzen badugu bere Drive, begira, desagertu da. Partekatzeko leihoan ere beste aukera bat daukazu, eta da, dokumentu honen helbidea, esteka edo URL-a lortzea. Hau da dokumentu honen esteka. Web edo site batean itxasten baduzu, hori izango da esteka dokumentu honetara joateko. Hori bai, kontuan hartu behar duzu, pribatua baldin badaukazu, naiz eta estekan klikatu, bakarrik zuk ikusiko duzu. Site publiko batean jarri nahi baduzu dokumentu hau aldatu behar duzu. Eta publikoa jarri behar duzu guztiek ikusteko, edo bakarrik zure eskolakoak ikusteko. Orduan aktibatu hau, gorde, esteka kopiatu, itxatxi site edo web batean, eta zure eskolakoek sartuko dira dokumentu honetan. Orain arte, partekatu dugu dokumentu bat. Gauza bera gertatzen da partekatzeko karpetak. Karpeta hau partekatzen badut, klikatu partekatu, esan norekin, eta karpetak partekatzean bakarrik bi aukera daude. Antolatu, gehitu, hau da, editatzeko, edo bakarrik ikusteko. Partekatzen badugu,
Begira, jasotzaileak jaso du eskolako dokumentuak eta barruan dauden karpeta guztiak. Karpeta nagusiari esaten badiozu edo ematen badiozu baimena editatzeko, barruko guztiak baimen bera mantentzen dute. Hori, nahi baduzu, alda dezakezu hemendik. Adibidez, esan 17-18 da bakarrik ikusteko. Hauek daude, begira, hauek daude editatzeko. Hau ere editatzeko. Baina honi esango diogu bakarrik ikusteko. Nahi baduzu, egin dezakezu. Bestela, baimen zehatz bat ez baduzu aldatzen, karpeta nagusiak daukan baimena eramaten da azpikarpeta guztietara. Eta bukatzeko, aholku bat. Ez partekatu Word dokumentuak. Zergatik? Begira, partekatzen badut Word dokumentu hau, naiz eta editatzeko jarri, hemen dago partekatu dudan dokumentua, naiz eta editatzeko jarri, Word dokumentuak edita ezinak dira. Ezin da editatu Word bat. Editatzeko bihurtu behar dut, ireki behar dut Google dokumentuarekin. Orain bai, orain edita dezaket. Baina, begira, aldaketa hauek ez dira isladatzen jatorrizko dokumentuan. Zergatik? Kopia bat egin dudalako. Hau da, partekatuta dagoen dokumentua, Word dokumentua utzik dago, eta irekitzean Google dokumentu bezala egin dudana izan da kopia bat, hemen dago, nire unitatean dago kopia hori. Hemen daude aldaketak. Baina kopia bat egitean, kopia hori bakarrik dago nire unitatean. Hau da, orain ja ez dago partekatuta. Beraz, gure gomendioa da ez partekatu Word dokumentuak. Partekatu nahi baduzu Word dokumentu bat? Ireki Google dokumentu bezala, eta behin eginda bihurketa, orain bai, Word bi. Hariko dugu. Orain bai, Google dokumentu hau nahi baduzu partekatu. Eta horrela bai, dokumentu berean elkarlana egin dezakezue. Agur!